Ongi etorri denoi gure elkarrizketa saiora, gogo eta gelak. Gaurkoan gurekin adimen artifizial sortzaileetan eta beraien erabileran aditu bat ekarri dugu. Andrew Ingold. Eskerrik asko gaurkan etortzeagatik. Beno, konta iezago uzkiu zertxo bait zure gaiaren inguruan. Yes, that's an excellent question. Bai, noski. Gaur egun adimen artifizial sortzaileen erabilera inoiz baino zabalduago dago eta horrek azpiegitura handi bat eskatzen du. Nire taldeak eta nik azpiegitura horiek aztertzen ditugu. Izan ere, hainbeste erabiltzaileek izateak eta adimen artifizial modeloen handitzeak kontsumoaren igoera izugarria ekarri du. Adibidez, ChatGPT mantentzeko egunean 500.000 kilobatio baino gehiago kontsumitzen direla estimatzen da. Zifra honen magnitudeaz jabetzeko, Espainiako etxe arrunt batean, bataz beste, 9 kilobatio kontsumitzen ditugu egunean. Beraz, 55.000 etxeren energia behar da ChatGPT-rentzat. Eta etorkizunera begira zer iritzi duzu? Bal dago egoera hobetuko den itxaropenik. Etorkizunera begira, adimen artifizialerako erabiltzen diren GPU indartsuenak geroz eta energia gehiago kontsumitzen dutela ziurra da. Nvidiak espreski adimen artifizialerako ateratzen dituen GPUak belaunaldi bakarrean 300 bat gehiago kontsumitzen dute. Baina kontua ez da zer hardware erabili, baizik eta nola erabili. Duela gutxi, DeepSeek enpresak ateratako ereduarekin ikusi ahal izan dugun bezala, software bidezko optimizazioari esker energia efizientzia itzela lor daiteke. Zehazki, entrenamendu garaian GPT-4 baino 175 energia gutxiago kontsumitu zuen eta oso emaitza onak ematen jarraitu zuen. Beraz, gai honetan, energiaren xahutzea gutxitzea bilatzen badugu, baliabide gutxiagorekin eraginkortasun konputazional eta energetikoa software aldetik bilatu beharko dugu. Berriro ere, eskerrik asko gure saioa etortzeagatik eta gai hain interesgarriari buruz denoi informatzeagatik. Thanks to you.